Atxaldeon, gaur hemen elkartu geha lizasotarrak botatu ziguten erronkai eutxita eta ela gaixotasunaren alde ikerketan laguntzeko dirua biltzeaz gain, bustitzeko eskatu ziguten eta gu ere bustitzea etorri geha. Hoi bai, guk ere beste 3 retatu nahi ditugu eta hemendikan retatzen ditugu Lasarteko udaletxea, Udarregi ikastola eta Usurbilko udalangileak. Esan, bustitzeaz gain, bakoitzak 20 euro sartuko ditugula gaur kutxan eta kontu korrontera, eta udaletxeak ere bere aportazioa ingo dula eta 500 euroko ekarpena ingo dula. Listo. Izkina aurrena bat, besteak bat. Ni aurrena ez. Venga, hemen jarri. Ez dago bata beste ahí. Ez. Venga, hasi nara. Venga, nara. Ba, Patata. Bueno, dirua. Wow.